Balkondara gorri-gorria, jokoan indartxu eta zuzena, talderik onena, goian argi zure izena. Bai, zina? Javier, Ana naiz. Hombre, Ana, gaixo, zer deua? Zer kontatzizu? Jarri zeitxun gaur egun. Behitu ze aidin botatzen. Ze? Ze zatera izan? Azkoitiko galak dio mankomunitatearena dela hondakinen kudeaketaren ardura. Mankomunitateak aldiz alderantzizkoa dio. Kezka areagotuz doa komunitate internazionalean. Ez alda hala, Garbine Azkoitia. Bai, bonjour Aitor. Hala da, hemen ere oso kontzientziaturi daude birziklatze kontuetan. Eta Aita Santuaren prentsaurrekoa ezkera. Birziklare! Islandetik zuzenean, Kirchbergtala Hauster iritik, nerea urrutiko etxa, aurrera. Barka iezaguzue, badirudi arazo teknikoak ditugula. Zer diote Washington aldean, hainitze McConaughey? Bai, oso kezka, Washingtonen, estatu batuetan, eta Donald Trumpek aditzera eraman duenez, rirolaztu naiz, barkatu. Eta txosteni ze jartzeu? Zenen arduria o zenen responsabilidadea hori, Matia? Lehen gurtin firmau zen idazka isen txostenin egongoa? Eta nondo txosten hori? Udaletxin? Bere ofizinan egongoa? Baina, ena izakuratzen ze jartzezun? Vale, oso ondo. Ana, utzi hau nire kontu. Mi situación es terrible. Necesito huir. Sálvame, ven nadando a mí. Michael Knight, arazo bat daukat. Zuk bakarrik konpondu dezakezun arazo bat. Misio garrantzitsu baterako behar zaitut, eta mesedez, Azkoitira etorri orain. Hello, Melania. Donald hor aldabil? Pasama zu begin, favorez. Vale. President Trump speaking. Yeah, please. Donald. Hello, Javier. Ze modu zabil ba, zerdek ba, ondo dana Azkoitia aldein. Donald. Ekipoan telefonu berdiat. Pasako aldi, favorez? Bai, Javier, bai. Ontsa enaut izketan Mr. Smithekin Rusiako problema batekin linean sartuko jat, llamada bat ingo jat, free side call ingo jat, okay? Okay, bai? Severi, Trump. Bai, Mr. Smith? Okay. Anibal. Ita ire ekipue Azkoitien bertzen justet errepenti. Ja. Ha llegado a su destino. Michael, hau ez teka Azkoiti. Michael, ni banitxik. Keith! Dore hona, mega Aron txalei! Brara! Azkauten atxiok GPS arlo hauekin. Michael, ya nauk bate. Gire a la derecha.
lekuan diskotekan, nik ikusi neban, eta barkatu, baina beste batekin egon zen. Rosita! Irigizu zein da, favorez! Guardian, etxokandrak. Ongi etorri. Hola. Ba. Hombre, amen el equipo, amen el equipo. Gaztiek, zalde hon? Hemen, eskauteko lana. Etxu berrega, orduan, txosten behinka ondan, ze demonio zazatzen. Eskerrak urratik amai. Ekarri ustean papela. Eskerrak urratik amai. Tía, mujeres y hombres. Bueno, Rafa, ya neskak iniziatiu kidezu. Una gaina, gartu atzizko, Rafa Morai, pretendiente aukeratzea. Noelia garrazio, Ez, Jasmina asko zobeo zu. Jasmina hartu, Zuziko hartu, bai. Baina, zer, titi. Torri, Jasmin. Prentzaurreko hau emateko horia izun sentiu geha, azken egunetan, bolo-bolo da bien aizpurutxoko basure tema hau aklaratzeko. Sortu dizen azpijoko eta jardune isirazteko, jundan urtin danok, firmau genuen txosten hau ekarri dut. Hemen, argi da argi gartzeu, argi eta garbi jartzeu, ondaginek gestizun ardurie zenina da. Orduan, danok firma genuen hau, hitzez irakurriko dugu, danok hau. Azkoitian 2016ko ekainaren 21. Udal gobernu honek edota kontrolaren eskumena eta ardura Rafa Morarena da. Rafa Mora! Atención, radar. Ni, uke huiesa? Geu,